Politika sozio enpresaria alberri hau, hogeita zortzi date doana, lau ardatz nagusi dauzka, eta hor lan asko daukago itxeko. Identitate kooperatiboan, horre imigrazio asko etorriko da, beharko dugu, eta horre barreto daukagu, erronka daukagu hori integrazio hori lantzen. Negozioetan, etorkizuneko negozioetan ere bai, negozio batzuk gaizki jungo dira, baina beste batzutan apostu egin behar dugu, eta hor ikusi behar dugu negozio berriak sortzeko kapazak izan behar dugu. Gero irekiera eta impacto sozialean, bietan batekin lotutan negozioekin, beste aliantza batzukin barretxu, dana itxen ez dakigu, ez? Orduan, energia munduan eta sanidade munduan eta bat, aliantzakin baditugu kapasak izatzeko negozio berriak eratzen, eta impacto sozialan, eredugarri izan gera, aintzindari izan gera, ambito askotan, euskera nik uste adibide oso garbia denok ulertzen duguna eta ikusten duguna, definitu behar dugu ze beste ambitotan izan behar dugu eredugarri eta hor lanketa bat egin behar dugu, ez? Etxe bizitza dela, imigrazioa dela, hori erabakitzeke dago eta lantzeke. Eta azkenen interkooperazioan nik uste gauza pila bat inditugula, baina diferentziala da beste korporazioekiko eta hor jarraitu egin behar dugu negozioak sendotzeko. Orduan, lau ardatzoiek ikusitan nola ikusten duten 2028an, nola gustatuko litzaidaken ikustia? Gustatuko litzaidake, politika sozio enpresarial hori revisatzakon, berria itxeko, ikustea, benetan abantzak eta aurrera pauso garrantzitsuak eman ditugula. Ze aurrera pauso horiek ematen baditugu, negozioak ondo jungo dira. Orduan, eta sortzean, ia kapaz geran irakurketa positibo egitxeko, eta urrengo politika sozio enpresariala berriz ere indartxu definitzeko. Zein da zure agintaldi honetarako jarri diozun erronka edo helburu nagusia? Personalki, zuretzako lau urte hauetarako, zein dan zure helburu nagusia? Bueno, personalki, disfrutatzea da. Disfrutatzeko gauzak ondo jomarria ere bai, ez? Personalki disfrutatzea da. Gero, Mondragoi barruan personalki zeikusten edoen, ni bilatzen egin aizena da gertutasuna. Gertutasuna, negozioek eta kooperatibak eta dibizioek ikustia Mondragoinen aportazioa eta Mondragoinetikan, batez, zerbitzu zentraletikan eta organoetikan, entenditzea ze behar dan, eta akzioa jartzea hori betetzeko, eta lotura estuagoa lortzia, bai, bizipenian ere bai, urruti Mondragoa esaten doa, ez, Mondragoa la kolina, ez, Mondragoa denoa, guazen denoa batera bitxia, ez, gertutasune hori lortzia. Bai, asina ez jada, azkenien asko gara, haundia gara Mondragoan, haundia da, eta txoko guztitara iristeko, dedikazioa behar du. Orduan, fokua jarri dugu abendura arte, bai komiteak direla, bai zuzendaritza batzordeak direla, bai, azaroan eta bindagoen foro lareunean politika sozialen pentsara esplikatuko dugu ere bai. Orduan, hor, lehenengo hiru lau hilabetetan lanketa komunikazio internoko, barruko komunikazioko lanketa ikaragarria egingo dugu, eta hor ni presente egongo naiz, gerturatu nahi dut eta entzun nahi dut, eta gero paraleluan batzorde iraunkorra eta kontseilu orokorran prozesua hasi dugu, baita ere politika sozio enpresarial hau kongresuan esan duen moduan jeisteko, estrategia batzuk definitzeko, ia datorren urteko gestio planetan kapasageran akzioak jartzeko, estrategia horiek aurrera botatzeko. Orduan, dinamika hasi gera, eta hemendik abendu bukarera arte bai komunikazio internea, bai eta dinamika definituko ditugu 2025an atope hasteko. Osa, hemendik eta atozen hiru hilabeteotan, trending topic izango da politika sozioenpresariala, kooperatiba eta dibiziotan. Horixe da.
Hori xe da, LinkedInean gainean hasi naiz, pixkanaka, eta batzuk galdetu diate, hori zer, eta hau zer, ba espliko bitxet. Noiz izango da, heldu egin behar da gure sozioei aliatu inbertzaile. Asko gera, aliatu inbertzaile, ulertu inbar dute, eta bera ganatu inbar dute. Eta behin bere ganatuta, aurrera jungo da. Ba, sorte hon bidean. Mil esker.